galdetzen diogu maiz gure buruari. Nola senditzen dugun, zer nahi dugun, gurekin bizi diren emozioek ez dute hitzik entzuten gure etxean. Gure paretak, gure beldurrak, gure xokoak, gure nahiak, gure mugak, gure irriak. Denetarik bada gure bidean. Euskara ere bideska hortan da. Paretak eraiki asmoz, beldurrak gainditzeko gogoz, xoko berriak ezagutzeko irrikitan. Naia eta plazerrari eskua emanez, bizi pozari atea idekiz. Hori da gure etxea. Hori da gure bizia. Hori da gure askatasuna. Bizi ala iraun, ez dezagun ahantzi. Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin put, nerean etorriko... Nine Jean-Marie Garrat, 53 urte ditut, elektrika ofizialez. Gauan, nine Chantal Garrat, azken daja naiz, 56 urte ditut eta postan lan egiten dut. Ni Henri Sobolak naiz, 55 urte ditu, eta livreur naiz, eta azkenean bizi naiz. Anaia arrebak zirezte, ez? Bai. Zema zirezte familian? Hiru, hori de. Chantal, nire lehena, Benoa anaia eta gero Chantal azkena. Eta berarekin, bitzateza zireztenean edo? Zarekin arrasguti. Arrasguti arazoak izan zituen... Betiarik txikitatik... Eta kasik elkor geritu zen eta operatu izan zen, eta geroztik, eta zaitasunak izan gitu gero eskolaren zat, eta beraz eskolara baztertu zuen biskat... Bere, zoian atuak edo dira. Ale, konpreitzen du, azkengo eskola eta konpreitzen du. Ez du ibiltzen, ez du erraldi batzuk horra, baina ez du... Eta zu Chantal, txikitan zoritzaken duzu, norekin erabetzen zuen Euskara gehiamak? Ama, anaia, anaiekin? Etxan eskolaz mintzatzen ginen, baina eskola hasi dutalaik nire inguruan denek frantsesez mintzatzen ziren, beraz erabaki nuen eskola ez nakira gehiago. Aita eta amarekin behar bat txikitan eskolaz, anaiekin ez bat joitzen, egarrekin mintzatzen. Etxean ere ez? Edo kanpoan bai da etxean? Ez, etxean ez. Etxean gurasoekin batzutan, baina... Eskolaz mintzatzen. Haien artean eskolaz mintzatzen. Ez beti ere, baina ba... Haien artean ere Euskara esan dizien? Biak, eskola eta frantsesa. Gero, duan auzoan ginoen aita txita martxi, ekekin baita izpada eskolaz. Martxi bazakien frantsesa, baina aita txi errasguti, hora, mantendu du pixkat eskola ibiltzia berzena zetxean ez ginoen egiten, arrasguti. Salbo, Xamurzeko erasiak berzena zen. Eta kanpoan diozu bestekin frantsesa zinen? Nik gero beti frantsez mintzatu nahi. Eta kanpoko horiek, iruditzen zaizu bazekitela Euskara zu bezala baztertu zutela edo etzekitela? Bai, eta geroztik badakita initzek eskola badakitela. Haiek ere aurrak ikastoan dituztela. Baina txikitan
gure hartan beti frantsesa. Ba, eskol publikoa ginen eta hola zen, ustakitzetako, eta etzen kase, nire demoran etzen kase elebidonik, mugitzea frantsez, Beraz, irakaskuntza esaten aldugu, frantses hutsa zela. Bai, ne kasua ma beti. Eta nire huartu nahi zen, nire adineko zonbatek ere, bazakitera eskola, baina ez duten ibiltzen. Eta eskolan eta beti frantsesez, eta... Eta gero, osaiako lartzen ditutzu, eta orain beti frantsesaz mintzatzen gira gure artean. Eta nire gurasuarekin ere. Aurrekin eskolaz mintzatzen naiz, entzatzen naiz ere gurasuekin, baina aski fite frantsesez. Eta horren aitan hor duzu? Henri. Nik azkaini bizi naiz, sortu naiz Parisen. Zatzaia da, ikastean naiz, egunero, horrekin eta... Parisen ez elkarri zagutu dugu. Etorri naiz herri bat barnean, orduan nahi nuen ikasi bere hizkuntza, bai. Normala da, Parisetik azkainerat trigirerarik. Berak indar handi bat egiten zuen ere aitatx eta matxilekin eskolaz mintzatzeko. Eta ni beti frantsesa zaiekin. Pentsatutu duen behar, paristar bat indar bat egiten badin badu ere beharko dut indar bat egin, beraz erabaki dugu eskola hartzuak hartzea. Biek batera, eraz biak ero hasi zizizte gaitan? Biak garrikin bai, permego ez ber mailan, baina berak bi edo 3 urtetan berdin. Eta gero aski fite erabaki ginoan aurrak ikastolak ematea. Henrik erabaki zuen hori, nahi zuen bere nahi zen bai zinez betitik. Orain handituko die eta orain nire horrak erran hau ez da erratela. Gurasuen etxean ere amak ere aurrak zanitzen zituen. Eta etxean berriz hasi zen eskola sartzen, Jolimoa nahiekin eta Lemixikoitek atxik zituen eta gero Algederiak, Maiarederiak, Horazta gaztean nahi arrebak ere. Eta eskola berriz sartu zen hola etxean. Bere amarekin ikasi dut hainiz gauza xenplea ezatu unat edo... Eguneroko... Augia, gasna eta sartu da hola. Nik kasua beti nik eskola ikasi dut etxean eta Chantal bezala antziut ere. Baina ere, ez dakit, adimatete goiti, eskaz bat sentitzen hon ere. Eta gero nebaitetik hasi nintzen berriz behi biltzen, eta Henri bezala trompatuz. Eta gero alkatuz ere trompatuta. Baina entxeatu eta hola beti, hola behar eskuratu dut zerbait mintzaidan beti. Ez dut menperatzen beharko nuken bezala daike. Gue baitan da ere, nahi duriko gero ez dakit ez dut. Euskararen erabilan, batez ere hemen iparraldean frantses dun asko ditu. Nola bizi duzu harreman orekatua, askotan lotxa edo ez zirezta usartzen euskaraz mintzatzera? Kasik lotxa ez jakitea eskola batzutan. Ni lotxatian naiz edo nintzen ere eskoldun batekin hitz egitea zen eta ez nakien ongi. Eta gero eta gehiago usartzen naiz, baina beharrik ikastolako gurasoak ezagutzen dutala pixkat erabiltzeko zen eta bertzenaz. Beraz, esan dezakegu ikastola motore badela pixkat. Bai, zinez. Euskara erabiltzeko. Bai, beharrik ikastola badela. Ostatuare, nik kastola ostatua da motora. Eta besta ere, gero... bestan egiten. Ikastola motora eta gero besta ginta. Eta zure familiarentzat nola da zu honera etortzea bizitzera? Lemixik ikastolan zaila zen eta zer da ikastola, dena eskolaz da. Nire ama entzat zaila ez dute ulertzen frantsesez orduan eta horra erran dugu nire amari
dugu, lasai, begiratzen dugu telebista edo okindegian mintzatzen dute frantsesez ere, Eta gure artean. gure artean ere, bai. Frantsesez mintzatzen gira. Eta zuek Parisen ezagutu zirenan, frantsesez aritzen zineten. Bai. Eta nola ezagutu zineten? Ni postako konkurtsua pasatu nuen Parisen. Eta gero angizagutu dut, zen eta elkartean jostatzen giren erribian. Eta gero segitu nago eskoalegian. Ezagutu zineten, ze urtetan, gutxi gora bera? 23 urte Bai. genituen. Eta berriki ezagutzen ginen, etorri girelarik. Fite, autua. Bai, bera autoa, bai. Errubiarekin eta gaztea nintzen. Zara, Eta eskoalegian maite zuen. besta maite du ere. Besta maite du, erribia maite du. Beste aiteko, ez da familiak sarrian erori gara ere. Aski fite, ongi... Ongi mulatu da koñataikin eta amagilarre bat aitaginarre barekin fite mulatu da Bai. besta histori hori ez da problema izan. Euskaren erabilpenarentzat, edo ez dakite Euskara normalizatzeko bian, zer uste duzue guk gutako bakoitzak egiten aldugula edo... Beba eta boksatu hitz egiteko euskaraz eta berzeien parekoari enkuraiatzeko eta ez dakit zuberek. Ez dut giltzaik. Nik Jean-Marie bezala pentsatzen dut, hau sartu behar dela, eskoraz mintzatzera. Entxatu behar dela, ez badakigu egin eskoldunak diren gure parean, entxatu hitz bat ejatera. Eta gero jadibidez gure aurrak handitzen ari dire, faltak egiten ditugu, baina handitzean dena eskolaz ejanen, baina badakitenak ere eskolaz ejan eta gero behar bali madut frantsesez segitu, beti erabili guziz. Behar dugu entxeatu, eta denekin, ez beti xokorona edo beti ikastolan, behar dugu entxeatu, behar dugu egin indar egin, ez dakit nuen, kitegian edo postalarian, Azkenetik kanpo ere. Rugbian egiten dugu, badia hainitz jokalaria kite eskola, zordan, bekio da, egiten dugu indar egiten dugu. Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Philippe Lakarra naiz, 74 urte ditut, azkainen sortua naiz, orain erretreta naiz 2 urte hautan, nire lana zen etxegintzan ari nintzen, obralari bezala. Ordan Michel Mourg Elizalde naiz, azkainen pasatu dut nire aur denbora, eta lan egin dut Parisen, agentzia lana atxemateko batian, eta gero lan egin dut Baionan subprefekturan. Badut 32 urte, baditut. Etxean euskaraz mintzatzen ziren? Bai, nire kasuan etxean euskaraz egiten ginuen beti,
bereziki 6 urte arte, zenta ni eskolarat 6 urtetan joan nintzen eta 6 urtetan nuen ikasi frantsesa. Auzoekin zien harremanetan ere, beti euskara baliatzen ginuen, eta azkaingo eskolan ere euskara. Aldiz, mementu batian, bigarren mailat joan eta Dolibanerat, han gehiago zen frantsesa, eta gehien bat frantsesa egan ezake. Guetzat hiri handia zen eta gomendatzen ziguten ere, beraz, ahalaz, frantsesa baliatzia, zeren eta bertzelaz ez ginen onak izanen frantsesian. Bortz aizpak eginen, eta nire kasuan nire ama ezen eskualduna, nire aita bai, baina etxean bakarrik frantsesa mintzatzen ginuen. Eta eskolan frantsesa, bakarrik eskuaraz egiten nuen elizan otoitzak banakien eskuaraz eta elizeko kantuak ere. Eta kanpoan haitzen nuen eskuara. Nire aita izigarri ongi mintzatzen zuen eskuara, eta bere anaiak etortzen zirenean gure etxean, Parisetik edo Marseilletik, plazer handi bat hartzen zuten eskuara mintzatzea etxean. Orduan mintzatzen zuten, gero aitak zurekin ez? Ez, beti frantsesez. Baina entzuten nuen nire aita eskuaraz mintzatzen eta maite nuen. Eta gero zuen ikasketa denboran, ikasketak frantses egin dituzu ebiek? Frantses bakarrik etzen hitz bat erraten eskuaraz. Dena frantses edo euskaraz mintzatzen ginen, klasetik aparte kanpoan. Aldiz, katexima guk euskaraz iten ginuen. Nik frantsesa egin dut katexima. Baina otoitzak banakien eskuaraz, zeren beti entzuten nuen elizan eta hola. Eta berozu, Parisera joan zinen beraz, gaztetan? Hemezortzi urtetan, joan nintzen Pariserat, eta hor itzultzean, oporretan, entzun nuenean eskuara zerbait egiten zitzaidan. Hor sentitu nuen eskuara nire bihotzeko mintzaria zela. Eta beste urtea gero, Parisen, gero nera etorri? Gero hemen etortzean berriz sentitu nuen behar nuela, beharrezkoa zen, behar nuen eskuara ulertu eta behar nuen mintzatu. Hori beharrezkoa zen eretzat. Denbora hortan nire aita hil zen eta pentsatu nuen gure etxean ez da nor, gehiago mintzatuko eskuaraz. Eta momentu berian, pasatu zen nire lantegian, pasatu zen formakuntza plano bat, proposamen bat zen ikasteko inglesa edo espainola. Eta nik egin nuen gutun bat galdetzeko eian eskuara ikasten ahal eta erantzuna bai zen ikasten alduzu, ordainduko dugu eskuarazko kurtsoak zuentzat. Eta hau, Filip, zure etxea da, beraz? Bai, beraz, oain dela 35 urte egina etxe hori. Eta nola duzena etxeak? Beraz, etxeak izena du lasterkarienia. Eniaikin zien nola erran osatuak etxean izen hainitz, hemen, lasterka, eta itu hainitz, berroi urte baino gehiago. Eta Anita, emaztia, talde, Ñapurrak izeneko talde batian, horrezpeletan nuen ezagutu, goin dela urte handana bat. Korrikan ezagutu zarete? Eta korrikako talde hortan, orduan kirol hori biek maite ginuen, eta beraz, sobera bortxatu gabe, atxoman ginuen izen hori, eta adostu ginen, eta beraz, ez du niun idatzi, paretian edola, baina paperetan eta beti da. Maitasun historioa segitzen du etxean hori da, ez da emizu hori da. Nik hartu ditut kurtsoak ahalkan, 4 urtez Donibanen loitzunen, eta urte batez azkainen. Eta egin dut ere ikastaldi bat urrepelen. Eta orain, hausartzen naiz eta kontent naiz eskola mintzatzea. Segitzen dut,
astero joaten naiz Doni Baneloitzunerat begitalderat, eskola mintzatzeko. Segitzen duzu? Ba, segitzen dut. Eta lagutzen du ere bertziak orain, eta azkainen ere joaten naiz astero itzamintza elkarte. Orain zu laguntzen duzu? Ba, pixka bat. Eta egiten dugu, ateraldiak eta dena eskuaraz, orduan kontent naiz. Giroa azkainen beraz eskalduna zen eta beraz azkainik urrunduta frantsesa. Etxegintza ikasteko liceo hortan angelun oso frantsesa. Eta ez nuen burua ongi sentitzen, eta garai hartan zien hasi lehenbiziko kantaldiak, etxan mendila jalta horiekin, eta zerbait kontzientzia, zerbait sortzen hasi zen. Armadan ere jotu nintzen aski urgun, hemendik, Lionen urte bat, eta eskasia zerbait sentitzen zen. Eta hortik, gero erabaki nuen armada finituta, lehenbiziko paroak pasatu nituen, Donainstein, 3 hastez, Euskara ikasten, etzen orduan hauka sortua, talde batek izena zuen Mende Berri, eta Mende Berri horrek, Baionako Mende Berri talde horrek zuen muntatu, ikastaldi bat egin nuen Euskaraz, lehenbiziko ikastaldia zen alfabetatzeko. Hora, zuen nire kasuan, pixka bat, Euskal kontzientzio hori urruntze horrek zuen sortaz gure artean egoten gineño, ez ginen deusetazo hartzen. Gero egin izan dut ere beste urte batzuen buruan aheukan orduan, ahatsetan bi ahatsetan, pruden soduperekin. Eta gero, guain bi urte untan erretretan naiz, eta erretretan sartuta egin ditut bi urte, hor aheukan, Doni Baneloitzunen, eta joanen urtean pasatu dut ega. Eta lortu dut, baina ez behitzen bat ere segur lortuko nuela, beraz erabaki nuen egitea ikastaldi bat, barnetegi bat, aerekarekin, eta egin dut barnetegi hori joan den abuztuan arantzan. Arras positiboa, gehiengoa ondiena zen gaztia, ni zaharren eta nintzen, eta eskualdun zahar bakarretaik kasik egutik ginen. Hemen gaude, eta pozutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Nik kanten deitzen naiz, 32 urte ditut, eta lan egiten dut sukaldatzeko tresnak sartzen duen enpresa batean, interneten bidez. Eta orain itxasun bizi naiz. Pierre deitzen naiz, 36 urte ditut, eta ezitzailea naiz Baionako karriketan, eta azkainen bizi naiz. Ni Clément deitzen naiz, 34 urte ditut, eta iturgintzen entrepresan lan egiten dut, bulegoan. Eta azkainen bizi naiz. Zuzira sarna, beraz, zu izan zinen, pentsatzen lehena motibatzen, edo zergatik hasi zinen Euskara ikasten? Ez naiz, ni Clément hasi zen gau eskolan azkainen, 14 urtetan.
beraz. Berak 10 urte zituen, zuk zenbat zenituen? Nik 16 urte nituen. Ados. Baina nire lagunekin entzuten nuen euskara eta nahi nuen ikasi ere. Baina hogei urte eta gehiago hasi nintzen euskara ikasten. Zuko izan zinen, bitxira 14 urterekin aekan hastea. Bai, ikoten zen lagun batzuekin eta eskolaz ari ziren, eta ez nuen deus lertzen. Nik ez nuen ezagutzen euskarazko hizkuntza. Eta bai, entzun nuen deus lertzen eta nahi nuen ulertu lehenik, eta gero mintzatu. Horregatik eman nuen izena aekan eta egin nintuen 4 urte. Eta garrian aekako kurtsoak bazien azkenin edo donen bazen gau eskola azkenin? Bai, 3 lagunekin den ginen, eta segitu ditugu bizpailu urte, eta gero utzi nuen eta berrit hasi nintzen 2 urte. Beraz, 3 lagun motivatu zieten? Bai, astapenean bai, eta gero bat utzi zuen, beste. Bat ziren Nano? Nano, Pierre eta Sophie. Ados. Eta zu kanten gazteenaz? Ni berantago, beraz berdin, euskal munduan egon baikira beti, euskara entzuten zen gure inguruan. Eta gero nik xantza ukan nuen ezagutu bainuen neska bat, neska laguna, eta berak etxan beti euskaraz eta bakarrik euskaraz ari da bere familikoekin. Beraz, pixkat behartua izan nintzen euskara ikastea sartzeko familian. Ez, baina hola egin zen, pixkat ni han horkildua izan nintzen haien ingurumenean, eta euskara beti egunero... Bai, naturalki barrenatzen batzuen hizkuntza, badi masoaz Finlandiara, beste... Hori da, ni beti hori egiten dut, joiten bazira beste egi batetara, entzuten duzu hizkuntza hori, beraz barneratzen duzu, eta hor pixkatzen euskararen egia hori hor bere etxean. Eta beraz hastapenean frantsez hasi ginoen gure harremana, eta gero pixkanaka euskaraz. Eta gero gazteetan, zuen lagun taldean eta erabiltzen duzu euskara, orain pixka gutxi semea dabekin horrekin erabiltzen duzu gehien bat euskara. Orain egiten duzu? Bai, gaur egun. Ni orain euskaraz ari naiz edozein euskaldunekin. Bada kitararik euskalduna dela, nik euskaraz hitz egiten diot lehen hitzaz. Badakit garaian ikasi nuelarik. Batzutan nahi duzu euskara erabili, baina zure parekoak badaki, baina uste du ez duzula ongi menperatzen, beraz frantsesez hitz egiten dizu. Haiz eta zuk nahi duzu indarra egin, eta azkenean frantsesez hitz egiten duzu. Beraz nik orain erabaki dut, balin badakit parekoak badakiera ere pixkat, euskaraz hitz egiten dut. Horrekin eskolaz hitz egiten dut. Bi haur? Bi haur, hodei 5 urte ditu eta Midak 2 urte ditu. Eta nik ere depende norrekin batzuk frantsesekin mitatzen ari naiz eta badakite euskaraz. Aurrekin? Horrekin, bai, euskaraz. Ados. Euskaraz, beti txaten dut, gero, orain hodeiek... Zuzentzen zaitu. Bai, zuzentzen dago. Egiten ditut faltak, ikasiko nahu, seguraski eta erraten nahu. Ni zu baino hobekio badakit euskara eta gida ere. Eta zuen gurasoek nola bizi zuten hori garaian? Zuek euskaraz hastea edo euskal munduan pixka sartzea? Zuk zira zarra, zuk ireki duzu bidea, pentsatzen du? Ez nahiz oroitzen sobera, utzi gintuzten euskara ikasten, nahi baginuerako euskara ikasi eta gero, Goiek ere ez dute, etorri ziren hemen gurekin, duela... Nogeita 2 urte. Nogeita 2 urte eta... Ez dira azkenera, zuen gurasoa? Ez, landestarra gira. Eta gira ere gure sortu gira landestan. Hiruak bai. Ez nekien. Lanaren zat etorri dira eta...
horiek ere dena deskubritu dute. Bai. Hastapenean eskola publikoan ginen, azkainen, eta ikasbin... Ikasbin ginen. Zuek bi horiek egin dute ikasbi, lehen urteetan eta horiek ez zuten maite, beraz gelditu zuten, eta nik ez nuen eskolan egin ikusten zuten handienek zaharrenek ez zuten maite, beraz jendu zuten. Zerraitik edo zintuzten? Beraz zuten maite, ez nahiz horret. Inor ez da horretzen horiek digute hori jaiten, gero ez dakite. Eta gero behiz lotu ginen bakotsak bere aldi, gurasoek ez digute sekulan trabarik eman, ez digute sekulan ezan ongi zela, baina ez digute sekulan ezan ez zela ongi Euskara ikastera. Eta zu kalezitzaile zara, ikusten duzu, kanpoko jendea saiatzen da Euskaraz ikasten? Baduzu adibideren bat edo... Nik ezagutzen ditut familia batzuk Marokokoak dira. Eta Baiona etorri aintzin, gelditu dira hilabete batzuk edo urte batzuk egoaldean, eta horrek ikasi dituzte Euskara ikastoletan edo eskolan, biziki ongi. Beraz, haiekin mintzatzen dut biskat mintzatzen naiz Euskaraz, eta konten dira. Zen Baionan... Euskara eta frantsesa dakizuelo gutxi zirezte, zure lanean? Gutxi ez, pentsatzen dut. Gutxi. Guk orain egiten ditugu afariak etxean, aita edo amaren etxean. Dena girelarik gure neskalagunekin, Euskaraz hitz egiten dugu, ez gehienetan, baina aurrekin eta gure artean, batzutan, ez zanahien artean, baina beste helduen artean, eta horakotan gure gurasoek ez dute deus ulertzen ere. Eta ez da sekuan gertatu, ez digute sekuan oarik egin hor ere. Horan ulertzen dute zuek Euskara ikastea, azken filen ez? Nire ez. Amak bai duriz. Gertatu da, normal. Normal, Normal, guk... Ez dut ulertzen, gure aurrei ere Euskaraz imitatzen egira, eta gure amak gure aurrekin neraik, lehenik ez zuen deus ulertzen, ez zuen ezan zuen ezin dut mintzatu odaiekin, ez du deus ulertzen. Ez giren... Zure aitaz izan haikan, pixkat beraz? Gure aitak egin zituen hilabete batzuk ekan, bai. Baina fitek ez izuzen komplikatu egia zela zen zigoen. Ertzen du denbora... Nik horretako beharrik ukan da dioni, beste ez duen eskolan ikasik. Egitea, zailago izanen da, nentzat. Amara urtetan urriko da. Zuezi ez da adibide hon bat Euskara ikasten aldela ere, inguru frantsesoaren. Zer egin beharko zen hemendik aurrera Euskara gai entzuteu karripetan, zerbait aldatzeko? Mintzatu behar nire ustez zailena da mintzatzea. Zenta, nik ulertzen dut kasi dena, baina mintzatzeko giazki zaila da. Hemen gaude
Ta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izan. Bernadette Iratzuki Luro nauzu, 59 urte ditut, eta aspaldiuntan azkengo ikastolako erakasle naiz. Gazte girelarik gu lau aurride gira, etxean, azkainen sortua eta azkainen bizi izan naiz. Eta gazte girelarik etxean eskoraz hitz egin behar ginoen. Ez ginoen nauturik, aitak bereziki, aitamek, hori nahi zutelako, beraz eskoraz ari ginen. Frantses eskolan sartu ginen, noski etzen ikastorik gara jartan, eta frantsesa sartu zen biskat gure etxean. Baina aita borrokatzen zen beti gurekin eskoraz mintza gaiten. Euskara ikasteko aukerei bazen, edo eskola frantsesan deus etzen... Ezen fitxik. Etzen deusik eskuaraz. Eskuara egin dugularik katisiman zen. Apeza gara jartan atxikia baitzen. Eskuarari lotua zen. Katisima eskuaraz egiten ginoen egia. Eta gero handituta ohartu ginen, importanta zela eskuaraz hitz egitea noski. Orduan fite lotu ginen behitz, ez ginen arras utzia behinan konsientzia hartu ginuen. Eta orduan hasi nintzen pixkat ikasten ere. Bazen gara jartan baziren kurtsoak edo Baionan eta ibilkin nintzen pixkatora eskuarari. Gero zure ikasketak, basoa pasaz ginen eta zer ikasi zemen? Basoa basatu nuen, nuen ikasketarik segitu, zeren eta lan bat atseman behinuen segidan, prezeski eskuara erakustea zen, lanbide hori eskola frantsesean, hasi baitziren gara jortan eskorazko kurtso batzu ematen. Ibiltariak ere sortu ziren gara jartan, orduan hasi nintzen, eta 3 urtez hola ibili nintzen kanboko eskola batean. Baina hor ikusi nuen, debaldetan ari nintzela, horren batzu, etzela deus, eta urratxa egin nuen, pentsatu nuen sehaskan sartu behar nintzela. Gara jortan sehaskaz zemateko kapital humanoa zeukan, ose malangile bat ziren. Gara jortan azkainen bazen badiadanik ikastola bat, 12an sortua. Eta nik aipatzen dutan garai hori 80 inguru zen. Lanpinonen hasi nintzen frantsesa erakasten, lehenik 3 urtez. Gero Donibanen egon nintzen. Eta gero azkainera etorri nintzen. Eta badu 30 urte azkainen naizela. Beraz, hastapen hartan 10 ikastola baizik etzen. 2-5 ikasle ziren, oroak. Eta azkainen lehen maila 2007an sortu zen. Orduan, horran garatzen hasi zen ikastola. Garapen horrekin, beste buraso publiko bat sartu zen ere. Positiboa, zure ustez? Bai. Autu hori eginez geroz, horra hautatzen dute burasoek elibitasuna, egiezko elibitasuna. Aurra ere bidun izan dain. Hori dute bederen gogoan. Eskondua zira, baituzu seme alaba? 3 alaba, baditugu, 3 alaba. Eta 4 seme eta alaba txiki, egiten den bezala. Eta hori dena, transmititua zaie hitz egiten dute? Bai, eskoraz hitz egiten dugu. Nire senarrak hitz egiten du, ez du halako errestasun hainitzik, baina hitz egiten du ere. Eta gertatzen da, alaba zaharrena frantses batekin bizi dela, beraz, frantsesa sartzen da, beraz, bi hizkuntzak erabiltzen ditugu hemen. Eta gerora begira, nola ikusten duzu? Nik uste dut eta pixkat konsientzia hori hartu dut emeki. Plazejarentzat erabili behar dugula, euskara. Ez bakarrik ikasteko, lanian aritzeko, hori oso importanta da. Baina plazejarekin lotu behar dugula hainitz, gozatu behar dugula eskuaraz. Nire esperientzitikia antzerkian hasi nintzen adibidez, 10 urte hor. Niretzat, noski, hastapen batean. Baina transmisio nozio hori, transmisioa jokoan da hor, eta hori importanta da.
eta baut Bai, uste... aktatzen da zerbait, Bai, osoiekin. bai, transmitutuko dugula jendeak plazer hartuko duelarik. Eskuaraz, bizitzea plazer bat dela. Eta bauzu anekdotaren batola frantses batekin gertatu zaizuna, edo euskaraz mintzatzea gaitik, edo horretzen duzu... Askotan aipatzen da, jende frantsesa ez dela gerturatzen euskarari edo. Nola ikusten zu jende frantsesa euskararekiko? Hor denetarik bada, heldu zait anekdota txiki bat, badakigu Donibanen eta inguruetan kanpotiar hainitz heldu dela, turista hainitz. Eta hemen, turisten seme alabekin, lotuak egon dira gure alabak, normal, kanpokoak. Eta behin ama batek, gazte baten ama batek erantzautan, frantsesez, noski, paristar batek. Merkatura joetan naizelarik, Donibaneko merkatura joetan naizelarik, frustratu hasen itzen naiz. Quand je vais au marché à Saint-Jean-de-Luz, je me sens frustrée, parce qu'on parle en basque. Horrek egin zautan zerbait, eta hor ez dakit erran joan bezaude ez dira bakarrik espartinak, biperak eta kantuak. Bada jende bat onartzen ez duena, edo ez dakiena, eta jakin nahi ez duena, eta gero bada ere jende bat biziki idekia. Gero ez dakit guri ote da beti bertziaren gana joaitea, hori ere piskat pisu bilakatzen da, batzuetan. Egin behar dugu, hemen gira, gure etxean gira, eta olartu behar gaituzte. Gitarra astindu, ta ikusi kanturik baduen, hor nonbait ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen, akorde minoren bat. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik.